Bueno, arratsaldeon, Carmele eta Diego. Bueno, aber Descarteseko arazo txiki jau konpontzen dugun. Betu, bialdu dizuet email bat programa batekin. Descartes.jar izeneko programarekin. Betu, nik egin detena da programa hoi eskriterioan ikusten dezue, hemen kokatu. Intzazu hoi mesedez. Programa hoi nahita nahiez kokatu zazue eskriterioan. Bai? Bueno, sartuko naiz Descartes programan. Bueno, ja prestatuta neukan toki bat sartzeko. Hemen ikusten dezu representación e interpretación de gráficas. Adibidez, sartuko naiz hor, baino sartzen bazate beste toki batean, berdina izango litzake. Hemen aukeratukoet gau simple bat, funciones lineales. Hemen badauzkau zenbait applet ikusten dezue, bat, bi, hiru, hiru applet. Hartuko dut lehenbizikoa, eta hau hartuko dut, bigarrena. Bueno, hau da funtzio lineala, I berdin mx gehiene. M honek aldatzen digu, ikusten dezue, malda, handigoa, txikiagoa, positiboa, y negatiboa, eta n da, jatorrizko ordenatua, ikusten dezue. Bai, bueno, ordun indezaket aldatu M eta N, bai? Bueno, eta hemen applet hontan egingo ditu eta zenbait aldaketa, baino, estetikari dagozkion aldaketak, Betxu, eskubiko botoia, sakatzen dut, shower eskubiko botoia, eta, asaltzen zait hemen config. Bueno, ematen diot, config hortan, eta guzti jau asaltzen zait. Bueno, egingo ditut oso aldaketa gutxi. Ikusten dezu hemen fondoa jartzen duen tokian. Bueno, ematen diot klik eta jarriko dut, ez dakite, arrosa adibidez. Aceptar eta aplicar. Eta aplicar ematen diotenean ja, hau arrosa bihurtuko zait. Bai? Ikusten dezu hemen sarea aktibatuta dagoela, da hemen dagoen kuadrikula. Bueno, ematen diot, desaktibatzen dut, eta aplicar ematen diot. Orduan ikusten dezu ja desagartu indala, sarea. Adibidez grafiko sontara noa, hemen ikusten dezu berdin mx gehiene, berdez adierazita dagoela, klik egin dut, eta jarriko dut gorria ondo ikusteko. Vale? Eta aceptar. Hemen baita aplicar, erdera susten dut, Bai? Bueno, eta ikusten dezu apleta aldatu intzaigula. Baina gauza berdinak egiten ditu, Vale? Puntua muitu. Bueno, orduan minimizatuta neukan hau. Bueno, guain zer egin behar dut applet hau gordetzeko web horri bat bezala, nire eskriterioan adibidez. Bueno, eta hemen datorkigu agian importantena. Betxo, juten naiz kodigo jartzen duen tokiontara. Klikatzen dut, bai? Eta ikusten dezuen bezala, dao dena, hautatua, ez da? Selezina duta. Orduan, egiten dut guain, ez dezu ikusiko, baina ingoet Ctrl C. Portapapelesean kokatzeko. Ctrl C. Hoixe egin dut. Isten dut hau, minimizatzen dut hau, eta orain juten naiz front page programara. Nik instalatu dut front page 2003. Tamalez, hainbeste tardatu dut erantzuten ez neukalako hain zuzen front page 2003 ordenagailu hontan. Bueno, dena dela, front page ikusten dezu hemen 2003. Klikatzen dut, eta kontuz guain. Zeta, jun behar du, kodigo ontara, bagaude. Kodigo asaltzen den tokira. Ez jun, ez vista previa, ez dividir, ez diseño, baizik eta kodigora. Vale? Hemen, body honen eta honen artian jartzen dut kursorea, eta ingoet Ctrl V, hau da, leno hautatutako guztia hemen itxasteko. Ctrl V. Eta guain, hau horrela daukagula, kontuzatek hemen daukazue kode base, berdin eta ikusten dezue
ikusten duzu, hau, ez da, bi puntu, barra, beste bi puntu eta barra. Bueno, hemen egingo dugu, bakarrik utzi horrela. Honek esaten digu, gordeko degula eskritorioan programa hau, web horri hau, eta deskartez jar egongo ala bere mailan. Ez dala egongo beste karpeta batian, goiko karpeta batian edo beko karpeta batian, bere mailan egongo da. Bai? Orduan, gordetzen dut, guardar como. Bai? Guardar como, eta gordeko dut eskritorioan, eta deituko diot, saioa. Gorde, minimizatzen dut, eta hemen daukazue saioa. Ikusten duzu nola saioa eta deskartez daudela maila berdinean, bila daude toki berdinean. Eta saioa abiarazten detenean, ikusten duzue, ikusten dela, eta funtzionatu iten dula. Hau da, hartu deu proiektu deskartez hortan zegoen apleta, eta itxatxi indeu hemen. Bale? Ados? Orduan, ez da kopiar-pegar bezain bere alakoa, sartu behartzate front page, eta nik erabilidetena da front page 2003. Bai, eta kontutan eukizazue deskartes.jar egon behar dela maila berdinean. Horretarako borratu ditut bi puntu barra, eta bakarrik utzi ditut komila horiek. Bale? Bueno, ea horrela lortzen dugun. Bale, eskerrik asko.